Gauza triste bat publikatzeko kantatzera naiz abian. Horra zer berri zabaldu zaukun berriki Euskal Herrian. Laguntza faltak berekin duen pairamenaren erdian. Hiru gizonek beren bizia galdu dutela mendian. Ez ziren gure arrazakoak mendian galdu direnak. Jenko jaunaren bistan ordea anaiak gira dedenak. Kolorez beltzak izanagatik heiek ere ama banak. Bestek bezala sofriturikan mundu untarat emanak. Afrikatikan hunatzatozin eginik bide luzea. Ezin jasana zuketen nunbait herriko ezin bertzea. Beren bizia hobetu nahiz, goxezta hotzez hiltzea. Basi iziek goren az dute holako eriotzea. Diru zuten laguntzaileak bazituzten ene ustez, bainan zonbaiten karitatea egiten da diru hutsez. Hartarik kanpo axola guti bertzen harima gorputzez. Gauza horrek nau oroitarazten Judasez eta Jesusez. Boteretsuak ilargiraino igantzauzkigun orduan. Nehoiz bezan bat injustizia ikusten dugun munduan. Batzu dirutan emokatuak gako guziak eskuan. Eta bertzeak ogia galdez biziaren irriskuan. Dirua deno gure nagusi ikusiren da holako. Aberantzentzat atekak zabal hertsi pobrearen dako. Iduritzen zaut gizona bada erreprotxurik gabeko. Bidea libro behar lukela nahi lekura joaiteko. Arrotz horiek horrela hiltzen ikusiz gure artean. Nola zeduki gindezakeguk kontzientzia bakean. Horroit gaitezen atxalde batez galbarioko gainean. Gu guzientzat hil izan zela Jesus kurutze batean. Jesus maitea otoitzez nago kurutzearen oinetan. Isuri duzun odol saindua ez dadila debaldetan.
Gure lurrean hil zure aurrak, harskitzu otoi besotan. Arraza beres eta mugarik, ez den erresuma hortan.